Izarraitzen gaude, erloatzien, eta beste urtebetez Azurtzuko induzketakin jarraitzeko asmokin. Eta bueno, honutz etorri gea, ze aurten urte berezi bat dakeu, Oinarte Antxeta arkeologi taldeko ibili dira, ikaragarrizko lana egiten hemen azkenengo urteetan, eta eskerrik asko batzuk emati bestik ez, ze horien esker dauzkegu hemen Universidad de Valladolideko ekipo bat, ze Antxetako esanez pixket maila gorago baten mezizula hemen lanakin jarraitzie eta hortan nahi die, elkarlanien, Universidad de Valladolidekoekin. Ha, bueno, goazen ikustea ber zertan nahi din. Bueno, Azurtzun gaude, erloko iparraldeko maldan, eta hemen hasi ginen 2006en. Nahiko uste gendun hemen ez zala gauza handik egongo, porque artzantzakin relazionauteko gauzek ote zeuden, baina ikuste dugu aspalditik, oin dala zortzi bederatzi mila urtetik hemen jendie zabilela. Ez dakigu zertan, baina artzantzi bakarrik ez zan hau. Baizik nik uste dut hemen relazioe mineriekin eduki dula honek. Eta 21 sondaketa egin ditugu, eta hile danetan gizonak lagatako arrastuek aurkitu ditugu. Orduan, hemendik aurrera ikusiko dugu zer gehiago azaltzean, baino oso interesanti iruditzen zaigu. Zuek aurkikuntza batzuk egin dituzue eta orain Valladolideko unibertsitatetik, ez da? Nolatan etorri die? Ba, etorri die, ba, guk ikusten gendun, ba, gu gea, ez gea profesionalak. Orduan, unibertsitateekin kontaktau gendun, zeakin, Valladolidkoekin, eta hauek prest azaldu zien. Eta etorri die, ba, 12 ba lagun, ba, induzketa egitea, hil osuen egongo gea hemen, ekain osue. Eta ikusiko dugu ze azaltzean, baina oraingoz behintzat itxaropen handiekin, ba, gauze garrantzitsuak aurkitzeko asmokin. Pues la verdad es que el monte de Izarraitz es un monte especial, parece hasta mágico. Aquí estamos encantados el propio paisaje. Estos días cuando publicamos cosas en Facebook todos nos dicen parece que estáis en un mundo de hadas y en cierta medida lo parece. Y aquí a raíz de los trabajos hechos previamente, resulta que efectivamente hay una serie de evidencias arqueológicas que es necesario, para saber muy bien a qué corresponden, es necesario contextualizar. Y contextualizar es hacer una excavación en área, es una excavación a gran escala para poder saber qué sentido tiene cada uno de los pequeños hallazgos que se habían encontrado. Entonces, a la hora de hacer de ese tipo de excavación se precisa un equipo amplio, se precisa un equipo multidisciplinar y se precisa, insisto, fundamentalmente contextualizar el entorno y contextualizar el contorno. Y esa es un poco la idea, es ampliar el campo del trabajo, ampliar el equipo de investigación y realmente, insisto, el interés de este lugar es que es un lugar realmente mágico donde se observa que hay mucha actividad antrópica, pero no se sabe muy bien qué finalidad, qué orientación tenía. Probablemente yo estoy pensando que tiene que ver algo con la minería del hierro, probablemente también del cobre, pero eso hay que constatarlo y eso es un poco el interés. Hacer una excavación en área en el País Vasco de las dimensiones que estamos haciendo pues no es tan habitual. Entonces, tenemos la idea de que podamos conseguir unos resultados importantes en el futuro, pero la arqueología no son matemáticas, no son 2 más 2 son 4, sino que el proceso del trabajo nos lo irá diciendo. Listo. Bueno, ba, aztarnategi honetan iritsi ginean, erabaki genuen bi induzketa gune zabalduko genitula. Alde batetik goran ikusteana, ze egitura arraro bat itezun bi deposizio gehiegi zeon zan tokiako eta jakin nahi genuen pixkat ze pasatzen ari dan gune hortan, ea txabolan bat edo zeon. Eta gero bestalde hemen aurkitu dugu handigo bat, hemen ireki genuen, azkenean, Antxetakoak intzutarako bere garaian zundaketa bat eta profundidade, garrantzitsu baten atea zalako estruktura interesgarri bat. Orduan gure helburua izan da, beraiek zekaten zundaketa zabaltzea eta, ingurun ze gertatzean ikustea estruktura horrekin erlazionatuta. Egun hauetan jaitsi ondoren ikusi dugu, egitura arraro batzuk ata zaizkigula, posible dala geologikoak izatea eta, prozesu deposizional batzuk, garrantzia izan dutela, eta gure helburua oraintxe da jakitea, estruktura horiek. ze garrantzi duten eta ea a ber, ze informazio ematen diguten. Eta helburua hemen da pixkanaka jaisten joatea, antxetako taldeak aurkitu zuen egitura iritsi arte.